Liceo ikastola integrala da. Gurasook, langileok eta gurase ohiok osatzen duguna. Azkenaldian arduratzen nauen gaietako bat bada gizartean ikusten duten individualismoa. Emaitza azkar bat lortu nahi baldin badezu bakarrik egite askotan errexena izaten dela, baina bilatzen dena proiektuaren jasangarritasuna eta iraunkortasuna baldin bada, kolektiboan egiten diren ekintzak eta proiektuak askoz ere aberatsagoak direla. Gure seme-alaben hezkuntzan egunero erronka berriak bizi ditugu eta biziko ditugu, horregatik gure iritziz parte hartzea, konpromesua eta elkarlana ezinbestekoak dira erronka horiei aurre egiteko. Gurasoen parte hartzea oso garrantzitsua da. Izan ere ikastolak, irakasleen indarra eta gurasoen sostenguari esker eraikitako proiektua da. Gaur egun ere denon bultzada oso garrantzitsua da. Komunitate hori indartzea ezinbestekoa dela eta horretarako guztion parte hartzea beharrezkoa da. Denon parte hartzea garrantzitsua da. Ikastola danon artean eraikitzen dugu eta. Parte hartzera animatu nahi zaituztegu, gure hezkuntz komunitatea hobetzeko asmoarekin eta hobetuko dugulako ziurtasunarekin. Animo!